etxeran zurbildu nahian, ene eunta hogeita batian. Argiak azaldu ziren, ia betiko lekuan. Nazka eta batzuei beldurra, edo biak batean, bat batin ikustean, kolore ezberdin sorta. Egurdian auto berdea, atxaldian gorria, gau partian berriz beltzez betetako konboia. Paper bat izango ote, ala Kalashnikofa, urtean behin gertauko balitz, elitzake alako zama, baina unero azaltzen dira, ia leku berean. Nazka eta batzuei beldurra, edo biak batean, ematen duten argiak. Etxera heltzerakoa. Auto berdea, atxaldia, gorria, gau partian berriz beltzez betetako konboia. Paper bat izango ote, edo Kalashnikofa, urtean behin gertauko balitz, elitzake alako zama, baina nero azaltzen dira, ia leku berean. Nazka eta batzuei beldurra, edo biak batean, ematen duten argiak. Etxera heltzerakoa. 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 Volkes, so muss man diesen Gottes
Bere